eta. So funny, last year I was here by myself. You were on your own? Oh my God, that must have been lonely. It was What? so much emptier. It was like 20 people here. They didn't know. They didn't know what they were facing. Bueno, buenos días, vamos sentándonos. Egun hon esertzen joango gara. Buenos días, vamos a Egun presentar on. una de las películas que forman parte Atal del año de ofizialeko selección oficial del film festival. baten Como prentsa horrekoa dugu sabéis, orain, se trata de dakizuen bezala, Ballad of a Small Player du título izena. Maldita Suerte. Hemen Maldita Suerte jarri zaio. Edward Berger Bergerren filma da, konklaberekin egon zen joan den urtean. Eta pozpozik gaude aurten ere hemen dugulako filma aurkezteko, hemen txe dugu berotaldearen parte garrantzitsua aurkeztuko dizkizuet, beste muturretik onaino. Eta asko zareten ez, bazuek hasiko zarete galdetzen. Gurekin daude filma aurkezteko Mai Budrich, filmaren ekoizlea. Colin Farrell, protagonista maskulinoa. Edward Berger, zuzendaria eta ekoizlea. Eta Falatxer, protagonista femeninoa. Eta hasiko gara lehen galdera batekin hemen. Kaixo, galdera bat Brasiletik, Fonseca. Ze film benetan elektrifikatzailea da, atzo filma ikusten referentzia bat bururatu zitzaidan. Hau da, Killing of a Chinese Groupie, 70ko hamarkadako filma. Film horretan, Crazy Horseen kluba pertsonaia bat zen, Macao nik uste dut ere pertsonaia bat dela. Film honetan zer esan nahi duzu? Colin Farren galdera bat zuretzat, atzo filman ikusi zintu denean. David Niven etorri zitzaidan gogora, David Nivenek normalean antzestu egiten baitzuen olako rol dotoria. Colin, hasi nahi duzu? Bueno, bai, benetan konparazioa gustatu zait. Bai, jokalari hau, arima galdu bada, mundu mailako ingurune batean, baina gutako asko bezala planeta honetan, pertsona joiek bere bidea galdu du, eta ezagutzen dugunean, gidoitik asko gozatu zitzaidan zerbait izan zen, ez zegoela gai bat oroinarrian, orain aldian ezagutzen dugu, amildegiran erortzeko zorian dago, bere esan nahi guztia galdu duelako bizitzan, eta esan nahi hori argitu ezin duelako, ez ditu inolako balio moralik ere bai. Eta hala ere adikto askoren antzera ezin gara beretaz filo. Hau da, gezurretan egiten du oso modu muturrekoan. Eta gainera fala pertsonaiarekin aurkitzen denean konturatzen da bere bizitzaren hutsegiteak zeintzuk diren eta horrek erakarri ninduen gidoitik. Hor dago bere gaizki hori, ez? Bai, gustatu zait Colin Farrell, David Nivenekin konparatzea ez dakit gustatzen zaizun, baina bueno, nik uste dut lausengoa dela, ez? Beraz, losintxa dela, beraz, mila esker zure galdera politonengatik. Colinek eta nik asko hitz egin genuen bigoteari buruz. Behar bada, hor sartzen da jokoan David Niven. Eta gure buruari galdetzen genion, ea nola gero kendu gintzuen filmaren erdian, baina Colin erabat sinetsita zegoen, gaiztakeri hori erakutsera izuela bigotearekin. Dena dela, Macao iria pertsonai gisa, nik uste dut filman eragin egiten duela. Ezin zen edozein lekutan filmatu, ez da bat ere errexan filmatzea. Hau da, guk Malaisiara edo Singapurera joan nahi genuen filma egitera edo Tailandiara.
paradisu bat aurkitu nahi genuen, jolasaren paradisu bat, baina izan bertzuen benetan Makao izan bertzuen. Eta mila esker azpimarratzeagatik, esateagatik elektrizitateaz beteta dagoela. Makao beteta dago elektrizitate horretaz, zentzumenak bete egiten dizkizu, zerratatsuagoa da, iturriak altuagoak dira, argiak distiratsuagoak dira beste hirietan baino. Eta horrek filmaren parte izan bertzuen. Badakizu, oinarrian kolore guztiak, musikak, dena, zor diogu Makaori. Eta guk pentsatu genuen, oparotasunaren mundua da Makao. Eta hor badago pertsonaia bat galduta dagoena. Baina aurkitu egin behar duena bere arima, berriz ere bere erdigune espirituala. Eta kontraste hori, Makaokin oso ondo egin zuen bat, nik uste dut galdu egin zaitezkela mundu horretan. Hau da, hainbet eta dagoenean gauzez eta aukerez ere, egiteko aukerez, eskerrik asko zure galderagatik. Hemen beste galdera bat. Kaixo Karen Garrity, Irlandatik. Kaixo, Karen. Just want to say that there was this complexity to your character. Badago konplexutasun bat pertsonaian, baina niri burura etorri zait, ere zure alderdi irlandesa ere hor sartu duzula. Esango diguzu zerbait pertsonaiaren prestalana, elementu fisiko asko daude, pertsonaia eta adikzio hori erakusteko orduan. Zer esan dezakezu, nola prestatu zinuen zure burua, egunon Karen, egunon, eskerrak galderagatik, mila esker, ez dakit. Aritmetika erraza da, esperientzia da azken batean. Biderkatzen dugu irudimenarekin ere, noski, beraz, ematen zaizun testuaren araberkoa ere bada. Eta nire historia oso ondo kontatuta dago, adikzioa oso kontatuta dago, baina ez duzu zertan adikto bat izan horren papera rola egiteko. Bere gora, bera, barne gora, bera horiekin topo egin nuen. Hau da, pertsonaiak ez du sinesten oso bera, buruan zentratuta dago. Eta Fararen pertsonaiaren auskortasuna erabiltzen du bere baldintzako betzeko. Aurkitzen du emakumearen indar bat eta ikusten du bera bezala borrokan ari dela. Eta bien arteko eszena batean hala esaten du. Baina pertsonaia gisa eta gizon gisa emakume ikusten du aukera gisa abantaila lortzeko eta bere zulotik ateratzeko. Eta gatazko horretatik ateratzeko, baina berak dana utzi du, maite duen guztia atzean utzi du. Eta Makaora joan da, ez dakit egia esan zertarako joan den. Ez dut erantzunik egia esan, ez dakit, ez dut erantzun zehatz bat, jakiteko zergatik joaten den Makaora, hau da, kameraren esperientzia, aurra izandako esperientzia da, eta gero ere irudimena pentsatzen dut. Pentsatzen dut nik modu bat dudala, tok antzeko bat dudala, eta pertsonaian murgiltzeko ze obsesionatu egiten zera pertsonaiekin eta beren egoerekin. Imaginatu egiten dituzu bere historiak eta bere jatorrizko historiak. Naiz eta gidoian ez den ondo egituratzen, garrantzitsua da jakitea nondik datorren pertsonaia. Eta bai, Makaon jokalari batzuekin denbora bat egon nintzen. Eta bai, jokoa, inoiz izan ez dudan adikzio bada. Hau da, inoiz, ez dakit, ez dit nire garunan eragin, ez nire kontu korrontian ez nire gorputzean. Baina interesantea izan zen Makako jokalari handiak ikustea. Hau da, diru mordoa gastatzen dute, banbalina atzean ikusi genuen, ze denak ematen du ikuskizun bat, kasino nagusienetako bat, sartu ginen areto pribatuetako batean, eta zuzendaritako batek esan zuen, bi jokalari zeuden, gauez, eta etxeak asko irabazi zuen, bankak asko irabazi zuen 4 orduren ondoren, 24 milioi irabaziak zituzen.
hau da jainkoarren, baina aukera hor dago. Diru hori ikasteko, irabazteko aukera hori dago, zoriona izateko, eta horrela bizia aldezakezu, bizitza zoriontsu bat hori irabazizkero. Eta irakurri ondoren, gauzak aztertu ondoren, gauza honekin gelditzen naiz. Ni zorionekoa naiz, elementu material hauetaz gozatu ahal izan dudalako, baina zugandik kanpo, hau da lotura, zoriona, bueno, kanpo aldera begiratu dezakezu, baina lotura zure barrutik hasten da, ez? Nola esango nuke, irterarik gabeko kalea da, azken batean, eta protagonista ari da begiratzen zer balio duen berak pertsonak isa. Mila esker zure galderagatik. Kaixo egunon, zorionak, lehenik eta behin, filmagatik eta zorionak, zure antzezpenagatik, Farrell jauna. Benetan ikusgarria izan da, nik mundozinekoa naiz. Galdetu nahi diet denei, lehenik eta behin, nire lehengo lankideak esan duenen arabera maka hori buruz, pertsonaia badenez filman, nola izan den aukera, hau da lokalizazioen aukeraketan nola izan den, nola izan zen rol hori antzestea leku horietan, ze irudi oso ederrak daude, eta zumaka horren parte bihurtzen zara. Eta nola izan zen horretan murgilduta egotea? Farrak erantzungo du. Nola izan zen? Maka horren parte izatea, antzezle gisa. Eskerrik asko galderagatik. Uste dut Eduarrek beti hitz egiten du gure filmaz opera bat bilitz bezala. Eta zentzu batean iruditzen zitzaidan meteko operan geundela. Espazioak oso handiak dira, itzela, koloreak eta dena. Eta Lizi, gure jantzien diseinatzailea hemen dago, eta lagundu egin zigun sentitzen opera batean geundela kolore guzti haiekin eta jantziekin. Suertea izan dugu, kasinoetan sartu ahal izan garelako, eta baita ere leku lasaienetan ere espazio bareagoetan. Ez dira aurkitzen errazak, Makaon. Beraz, plato bakoitza, lokalizazio bakoitza, hau da, zuk ezin duzu zerbait hain estrabagantea, hain bitxia sortu estudio batean. Beraz, ni antzezle gisa, utzi ninduen, lagundu zidan espazio honetan egoten eta pertsonaia antzezten. Ni lokalizazioen aukeraketan, hainbeste daude, hau da, bat behin eta berriz sartzen nintzen lekuetan, gauzak arkitzeko. Eta azkenean onenak benetan ondo enkajatzen zuena izan zen hasiera bertan aurkitutako hori. Behar bada ikusten duzunean leku bat, behar bada kolore ugaritasunak abaildu egiten zaitu. 10 lokalizazio gehiago genituen aukeratzeko, baina azkenean aukeratzen dituzu zure ustez egokiak direnak eta bi pertsonaiak islatzen dituzten lekuak. Hau da, beti barru-barrutik. Ez da erraza filmatzea bide batez esango du. Kontatu Maik. Bai, zu ingurune oso arautua zaude Makaon. Kasinoak oso arautuak daude. Zuk ezin duzu mai bat ezin duzu ezertxore mugitu alarmak jo gabe. Beraz arazo handiena izan zen, diru faltsua sortzen hasi ginenean. Hau da, gobernua emozionatuta zegoen ikusi zutenean diru faltsu hori sortzen ari ginela. Gure bileteak egiazkoak, baina txikiago izan bertzuten, eta gainbegiratuak egon behar genuen, diru faltsua erabiltzen genuen. Hau da, mota horretako momentu asko izan ziren, harrituta gelditu ginen zenbaterainoko kontrola zegoen guk egiten genduen lanaren inguruan. Enhorabuena. Zorionak. Bai, galdetu nahi dio zuzendariari castingaren inguruan, ea argi zuen Colin aukeratzea pertsonaia nagusi gisa. Eta hemen dauden antzezlei, nola izan den esperientzia, Eduarrekin lan egiteko esperientzia nolakoa izan da. Thank you very much.
Mil esker zure galderagatik. Bueno, Colin argi gelditu zitzaidan hasiera bertatik. Liburuan edo gidoiaren lehen zirriborroan, nik bidali nion lehen zirriborroan pertsonaia ingelesa izaten jarraitzen zuen. A regular Englishman pretending to be. Etzen ingles But then I had tipikoa aristokratikoarena egiten. Aristokrataren egiten gu bide berberan geunden, hildo berean. Nik while backstage at the filma egin nuen, in the sauna in a hotel, and we started talking about this. eta goratzen naiz hotelean, saunan elkartu ginen eta hizketan hasi ginen gidoiaren inguruan. Hor topo egin genuen. Eta bapatean pentsatu nuen, Irlandar bat ingelesarena egin nahian, ingeles aristokrata bat egin nahian, ironia osoa da. Eta Probably the English going. benetan errebelazio handia izan zen, eta behar bada ingelesek ikusiko dutena firman zengote, Colin Farrell nola ari da ingeles bat antzesten? Ez da egiten ari, beraz. Eta nik pentsatu nuen oso interesgarria izango zela, eta Colinek zorionez ere horrelaxe, ni bezala pentsatu nuen, beraz, elkarrizketa batzuk izan genituen, eta ni, asko miresten dut Colin Farrellen lana noski, eta pozpozik gelditu nintzen, ados jarri zenean, eta baiezkoa santuenean fala rol askotan ikusi dut, eta gero pelikula film honetarako elkar ezagutu genuen. Eta bapatean ondo konektatu genuen, eta antzezpen zoragarria egin zuen. She would get along with Colin and myself. Eta pentsatu nuen ondo moldatuko zela Colinekin, Tildarekin, nirekin eta gainerakoekin. Gainerako taldearekin, hau da, familiantzeko bat sortzea da filmat egiten duzunean, talde bat sortzen duzu. Eta horrela batak bestea elika zezakeen, Pray that it works. eta gero honena, espero duzu benetan funtzionatuko duzuela, ze egia esan ez genuen elkar ezagutzen. Baina elkartzearekin du zer ikusia azken batean. Galdera da, nola izan zen bereiekin latean? Ikaragarria izan zen, ez, zoragarria izan zen. Baina konfiantza kontu bada azken batean, konfiantza izatea bata bestearengan. Eta ezagutu egin behar dituzu ere bai, eta horretarako demora ere behar da. Beraz, filmaketaren lehen asteetan, pixkanaka hasten zera konfiantza izaten eta rolak ondo zehazten eta antzezpenare zuzena bilatzen. Eta hori denok elkarrekin egin genuen. Eta azkenean esango nuke, gure burua libro utzi genuela eta egan hasi ginen. Zorionak denoi, Jill, Critics' Choicekoa, Colin. Macaon filmatzea, zein izan zen sedukzioaraz izan zenuen ulermena, edo txampainaren erabilera, eta bizitza hori, eta estena hori guztiak, janari estenak, ematen zuen Monty Pythonen estenak zirela, ez? Macao izugarri gustatu zitzaidan, oso ondo pasatu nuen. Egiten duguna, eginez, zorionez talde hauetan parte dezakezu, pertsonaia hauak egiteko, eta munduan barrena filmatu dezakezu, mundu osoan barrena filmatu dut. Hau da, New Orleans, Montevideo, ez dakit Macao, eta 8 aste izan ziren uste dut Macaon. Eta 2 aste Hong Kongen, segula nintzen Hong Konga izan, Victoriako badia, baina Macao zoragarria izan zen, apartekoa. Falak esan zuen bezala, azaretik uste duzu, jolasaren meka horretan, ekialdean, ezakezu nola moldatuko zaren, oso zaratatxua da, oso kolorez beteta, emozio ugari sentitzen dituzu, 2 uharteak dragatu dituzte, Taipa eta Koloan 2 uharteak, eta hor, bihurtu egin dute jolasaren gune, baina 2 uharteak, lehen zeudenak, horren ez zirenak,
Makao modernoa da jolasaren emeka, baina bi uarteak oso zaharrak dira eta kulturaz beteta daude eta elizez josita eta kafetegi txikiak dituzte eta nik Koloan joaten nintzen asteburuetan eta arrantzaleen herrixka bat zen eta tallarina jaten nituen, kafe bat hartzen nuen, eta bueno, oso giro baketsua zen jolas eremuan lan egiten genuen, baina asteburuetan alde egiten genuen handik. Jendea oso atsegina zen. Oso zaila da bilete faltsuekin pagatzeko saioa egitea, baina bueno, gero lortzen duzu. Janaria, zoragarri, eszena horiekin izugarri ondo pasatu nuen. Bueno, 3. hartze arte gero ja zailagoa izaten zen. Baina zuzendariak zaindu egin ninduen, ez zituen hainbeste hartzeak egin, edo horrek bestela, bueno, bestela nire sabela, bueno, ni gauzatxe batzuk gorle nahi dituen gero jateko, baina bueno, dena zen jolasaren parte, 1000 esker galderagatik. Atzeko ekidea lehenbizi? Bai, kaixo Patrizia Batxin, Berger jauna, hau da lehen aldia, izenburuaren diseinu hasieran eta amaieran duzuna, eta Folkerren musika lotuta dagoena, mamuaren dantzarekin, inork ez duke galdu behar azken dantza. Bai, izenburuan diseinua bai Makao da, Makaok inspiratu egiten zaitu nolabeteko opera bat egitera. Eta filmak erakutsi nahi duena esatera, ze itxura izan beharko lukeen filmak eta zer sentitu beharko nuke, kolorez beteta eta bizitzaz beteta eta adierazpenez eta esanahiez beteta. Eta mendebaldeko kulturarekin bat egiten, eta txinarekin, eta dena nahastea kredituen amaiera arte gelditzen zara. Kolinen pertsonaia oso arautua dago, baina bukatzen du zirkulu batean. Hau da, kredituak hasten dira baita ere, eta bai, beti pentsatzen dut, zuk sentitzeko pertsonaiak sentitzen duena falarena edo Kolinena, denak egon behar du filman lagundu egin behar dizu sentitzen eta koloreek ere laguntzen zuten. Eta tituluaren diseinuak ere bai. Eta musikari dagokionez, uste dut denbora askoan zehar tonu egokia bilatzen alegin du ginen. Operistikoa izatea nahi genuen, baina baita ere alik eta maitasun gehienarekin egin nahi genuen, eta alik eta hauskorra izan zedin, eta gero garatu zedin, pertsonaia garatzen den bezala. Eta distortsionazten hastea, eta gero lekutik ateratzea. Eta azkenean, bakea bilatzea azken hartzean. Eta Folkerrek eta nik urte askoan lan egin dugu elkarrekin. Eta uste dut beraiekin lan hainbeste lan egiteak errepikatzea dakarrela. Horrela funtzionatzen du. Horrek ezertxo bait aspertu egiten no. Beraz, beraiekin lan egitea izugarri gustatzen zaize erronka jotzen diogu elkarri. Nola egin dezakegu zerbait diferentea. Eta kasu honetan mamuaren historioa sartu musikan. Eta esango nuke bilaketa prozesu luzea dela proba eta entsegua eta funtzionatzen ez duten elementuak desagararaztea. Eta azkenean dena eliminatzen duzunean, abesti egoki guztiak filman gelditzen dira. Eta bai, beste zerbait galdetu didazu, bai, dantza noski, bai. Uste dut, gustatzen zait publikoari zerbait positiboa uztea bidaia horren ondoren gainera. Hau da, gozatu egiten dut, gozatu egin nuen ikusita, Colin eraldatu egiten dela, transformatu egiten dela, eta gero erori, nola erortzen den, eta gero amaieran bakea aurkitzea bizitza berri baten hasiera. Hau da, erlojua botatzea eta bere bizitza botatzea eta bizi berri bati ekitea.
Bien arteko loturari esker bi arima galdua unibertso batean elkartopo egiten dutenak eta batak besteari nola baiteko erredentzio bat emanez. Eta dantzaren kontua, an explosion of that. bai, leherketa bat izan bartzuen. Hau da, zorion eta poz leherketa bateko linen bizitzan. Bizitza berri horretan eta horregatik, bai, da filmaren parte. Kaixo, lehenik eta behin zorionak filmagatik nire buruari galdetzen diot, atzo ikusi nuen filma. Eta pentsarazi zidan kasinoetan egiten diren film batzuetan. Adibidez Casino Royale, etorri zitzaidan gogora, behar bada delako gogoratzen dudan famatuenetako bat azken urteetan. Baina zemotatako filmak eragin dute kasinoko eszenak filmatzeko, eta kolinentzat ere ea zuk antzesteko moduko zerbait ikusi altzen nuen, zerbaitik eragintzi zuen zure antzezpena antolatzeko. Bueno, nik uste dut, eraginak, aztu egin zezkitegia esan, baina batik bat Asiako zinema. Johnny Taui, Xaxa, Wonka Wai, adibidez asko aztertu dut, ezagutzen baitute giroa eta nik ikasi nahi nuen beraien gandik. Eta jolasari dagokionez, Casino Royalen jokoa, jola, ez da filmaren zati oso handia. Zer ikusi handiagoa du jazarpenekin, autoan egiten diren jazarpenekin eta martiniak hartzearekin. Baina, bai, noski ikusi dut Casino eta Casino Royale eta film horiek guztiak denak ditut etxean. Eta horrelako film bat egiten dudanean berriro ikusi nituen, noski. Kolinek esan duen bezala esperientzia da guztia. Ideia jaso, esker, eskuin, eta sortu daitezke ustekabean. Hau da, David Nivenen bibotetik etor daitezke ideiak esate baterako. Eta gauza asko jasotzen dituzu film bat egiten duzunean. Eta handia sartzen zoazen enean, esperientziak ere laguntzen du. Edo gurasoa galtzen dituzunean, horrek bere lekua aurkitzen du zure filmetan, eta nik enuke esango egia esan. Ez dut uste jolasaren inguruko film bat denik. Nik esango nuke gehiago dela edo garrantzitsuagoa dela bestea. Hori da pixka bat kanpokoa azala, ez? Hor estalkia. Baina benetan bilatu egin behar da, bilatu nahi du pertsonaiak bere egia, barne egia, bere bidea aurkitu nahi du mundu korapilatsu batean eta gauza askoz beteta dagoen mundu horretan. Eta elementu hau garrantzitsuagoa da pertsonaiekin asmatzeko. Eta pertsona zoragarri hauekin ere lan egiteko, historia hori kontatzeko. Beraz, joko eszenak egokiak diren edo ez beste gauza bat da akzioa adikzio mundu batean. Bai, gauza bera esango nuke, esan duena berresten dut. Bai, gogorrak dira filmatzen, film hauek. Gauza intrinseko da asko daude barruan, eta pertsonaia gisa, eta publiko gisa, elementu gehiago daude, izan ditezke irakaspenezkoak eta eraman zaitzake leku askotara. Nik lortu nuen pertsonaiari buruzko informazioa eta nik ez dut eszenatik atera nahi. Baina Eduarrekin lan egiteko duen modua eta jokoa nola kontrolatu zuen eta koklaberen lehen 5 minututan ikusi nuen bazegola hizkera zinematografiko argi bat. Hau da, arretak zentratzeko orduan, xehetasunak emateko orduan. Eta asko erantsi zion historia hori. Nik ere sentitzen nuen eszena horiek egiterakoan joko maietan, hainbat maitan eginen, bakarra, maitan, eta batzuetan ez dut esango hau espergarria izan zenik, baina horretaz aparte, alde batera uste duzu, zeberala konturatzen zara
beti ez duela zerikusirik zu une horretan emozionatuta zauden edo ez, hau da, airizarra egiten zerbait oraindik ere burutu behar dena. Eta filmaketaren azken egunean, edo azken egunean filma jadanik bukatu egiten da. Hau da, filmak azken batean irudi mordoak dira mugimenduak eta hitzak eta elkarrizketak. Eta elkarrizketak pertsonen artean, filmak bere ez da existitzen. Beraz, Eduard asko gustatzen zait historiak nola kontatzen dituen ikustea. Ni beretaz fiatzen naiz, xehetasun askotan sartzen gara. Eta bere lantaldea ere bere bizikoa da. Hemen dago Lizzie, Chris, Jantzi, diseinatzailea hemen dago. Dani Fishop eta Phil Hardy ere. Pertsona horiekin ere lan egindakoa nintzen. Eta nik xehetasunak aurkitu arren, batzuetan aspergarri izaten zen, baina badago hizkera sortzaile bat bera eta lantaldearen artean. Gozamena izan zen, benetan beraiekin egotea. Bai, eta egia esan interesantea da ikustea, filmatzen duzunean, karta batzuen hartzea, aspergarria da, 45 minutu behar duzu kamera iristeko eta Colinek bakarrik egin behar zuen bakarrik kartak altxa. Baina zoragarria izan zen, beti, ez dakit, antzestu egiten zuela eskuarekin ere bai. Eskua dardarka duela. Galdera batzuk ditut, lehenik eta behin, zuzendaritzari buruz. Koloreak aipatu dira eta hor ikusten da zuzendariak eragin duela konklabe ikusi ondoren jakinda ze garrantzitsuak diren koloreak. Konklabe oso ondo filmatua dago eta Casino Royale galdetu dizute horren inguruan, baina eraginei buruz galdetu nahi dizut, ea Asiako eraginak Wong Kar-wai, adibidez filmatzeko orduan, Hong Kong filmatzeko orduan eta, galdera bat. Zuen pertsonaiekin egingo bazenu zer esango zenieke. Esan dut lehen, eragin handiena, bisualki, zein den. Zer ikusia baitu tokiko kolorekin. Eta baita ere Wong Kar-wai, Johnny Doreen, Juju, Shashen dira eragin handienak. Fala zer esango zenuke zure pertsonaiaz. Nik esango nuke, ez duela zer deitoratzen. Ea, ze uste dut, gaur arte, filma ikusi ondoren, Colinek esan duen bezala, benetan, pertsonaia ez dago osorik dena muntatuta egon arte eta filma amaituta egon arte. Eta nik oraindik ere galderak ditut berarentzat, ea ez zer deitoratzen ote duen. Nik zer esango nioke nire antzezleari saiestu egingo nuke. Ikusiko nuke eta alde egingo nuke, eta aretoa txartu ezkero ies egingo nuke aretotik. Baina enitzake fiatuko pertsonaia horretaz. Hau da, azkenean, esango nuke, merezi izan du denak, ez dakit. Hau da, beti ere ikusi berko nuke filmaren zein zatitan aurkitzen aizen berarekin, esango nioke beste erronda bat, doel jauna, gero esango nioke, merezi izan du. Kaixo egunon, sinestezina da nola arriskatzen den Berger filma etorri. Colin Farrelli galdetu nahi diot, ea ipuinonek ematen digun irakaspena, lezioa, galtzaile ustezko galtzaile honekin, pensatzen du zaldi irabazlea dela antzezlearentzat. Hau da, suertea bizitzan ikusten jakin behar dela, behar bada. Mila esker galderagatik. Suertea ikusi behar duzu, suertea izateko galdera ona. Nik uste du denok ditugula aukerak bizitzan. Esan genezake ez dagoela funtsezko aukera bat, konturatzen zanerako 6-12 urte dituzunean, zerbait aukeratu dezakezura konturatzen zenean dena aurretik ezarrita dago ze aukera izango dituzun ingurune horretan, ze ingurune horrek landu egin zaitu eta zure barruan duzu. Baina demagun badagoela
aukera aske bat, eta denok egin ditzakegu aukerak. Nunca ezin dugu aukeratu benetan bizitzak zer ekartzen digun. Baina, bai, ez dakit zein dan zure galdera egia esan ez dakit bakarrik esan nahi nizkizun hitz batzuk. Baina egia esan, Meet life where it confronts bizitzarekin topo egiten duzu, eta ere bizitzak non aurkitzen zaituen eta ahalik eta hobekien egiten ahalegintzen somebody zara. who lives in a Eta 30,000 square foot mansion in Bel Air could go to the dog track someday. 30.000 metro karratuko mansioen batean bizi dena BLR-ek apustu egin dezake karrera batean, azterketa batean, eta galdu esan dezakegu ze suerte txarra dudan, ez dakit nola esan, oso subjektiboa da suertearen ideia, oso subjektiboa. Baina nik uste dut bizitzarekin topo egiten duzula, eta egiten duzu ahalik eta onena une oro. Saiatzen zara zuk zure buruari mesede egiten eta zure inguruan duzun jendeari, hori da egin dezakegunik onena. Eta egia esan, ez da Doylek egiten duen film honetan inondik inora ere, bere buruaren mesedetan ari da, baina bere ze alderdiren mesedetan alderik bajuenean, etikoki, moralean, beraz, behar bada bere alderdirik onena eman nahian. Bueno, mesedez laburtu ze alde egin behar dute. Espainieraz, eskerrak filmagatik eta esan duzu bezala ludopatiari buruzko filma bada, baina baita ere oso espirituala. Hitz egiten du mamuin inguruan, espirituen inguruan, eta jakin nahi nuke nola landu duzun zuzendaria Edward Berger, nola landuzu alderdi espirituala. Eta antzezle galdetu ea zuek mamuetan sinesten duzuen, eta ea garrantzitsua den alderdi espiritual hori zuentzat antzezle gisa. Well, I mean, it is really a film about Bai, benetan film hau esnatze espiritualat bati buruzkoa da. Hau da, hasten da gizon batekin, gizon hori erabat utxik sentitzen da. his utter Utxik sentitzen da, loss of direction and loss of norabidea erabat galdu duelako, eta nortasuna galdu duelako, izena ere aldatu du. running away Bere eskutatzen ari da Irlandarra dela, ihes egiten ari da, baina esnatze iratzartze espiritual batekin du zerikusia eta asko ukitu ninduen. Uste dut filmak asko aldatu nahuela eta asko ikasi dudala. Asko ikasi dut Makaon egotea zer den eta ulertzea ere, in China. nola kultura Txinan, nola besartu egiten dituen, bere egiten dituz mamuen historiak. Fala, mesedez, kontatu. And like, I mean, I had so Kontatu many berriro, conversations about Naraka, hainbeste elkarrizketa izan dituen basically heaven. Moraka adibidez, zerua zer den eta infernua. 18 etapa daude, 18 infernu tarte daude zergatu beharrekoak gizaki baten aldetik. Beraz, oso zaila da niretzat mamuetan sinestea, baina Txinan ez. Hau da, bizitzaren parte da. Eta uste dut, Hurdle and say, all right, oztoporik gainditzea eta esatea, bale, zoragarria da, eta filmak egitea zoragarriena da, ez duela zertan egia izan. Edo zer gauza esan dezakegu, edo zer gauza egin dezakegu, gauzak asmatu ditzakegu, eta esan hau da errealitatea. Eta errealitateaz, Txinako errealitateaz gainera, eta Europako errealitateaz gainera gurea desberdina da, eta kontrakoa da, aukeratu dezakegu bizi nahi dugun errealitatea, eta fede osoa errealitate horretan jarri. Eta film honetan, mamuak existitzen dira. so they do exist. Txinako kulturan existitzen diren bezala, existitzen dira jendeak haiengan sinesten dutelako. Eta beraz, hauxe da, filman jarri genuena eta oso ezigarria izan zen niretzat. Hau da, You know, it's asko ikasi nuen. the horizon of understanding. Eta nire odei ertza zabaldu du beste kultura batzuk ulertzeko orduan. Eta beste kultura batzuek, beste sinesmen eta batzuk dituztelako. Bueno, horixe zen esan nahi nuena. Thank you for that question. Mil esker galderagatik. My mother used to tell me if you've never Nire ama kontatzen ziren sekula ez baduzu ezer gaizki egin, ez duzula zertan mamuen beldur izan. Hau da,
hori da denok mantentzen, bueno, nik uste dut erlijio guztietan, kristautasunean ere badaude zeruaren eta infernuaren bi kontzeptu horiek. Baina film honetan erreferentzia ugari daude. Hainbat erlijio klase daude, baita oismoa, budismoa, Txinako munduan. Oton, bueno, ni ez naiz erlijiosua, baina espiritualtasunaren ideia garrantzitsua da, moralitatean nik uste da garrantzitsua dela, hau da nola aukeratzen dituzun gauzak bizitza honetan, baina nolabait uneren batean, areto batean nengoenean, Kolinekin ikustean nola berehala konektatzen duten, badago zerbait bizitza honetik arago eta gorputz fisikotik arago. Behar bada bizitza, iraganeko bizitza batean topo egin dute. Beraz, gauza hauek guztiak daude oso jariokorrak gertatu egiten direnak filman eta nik uste dut, oso ondo deskribatzen duena Eduarrek eta uste dut zerikusia duela Colin Doyleen pertsonaiarekin ze aukerak egiten dituen moralki eta kokatu egiten duena bizitza honetan edo bere urrengo bizitzan, adibidez. Oh, yeah. Bai, hemen, bai. Yeah, there's not 18 stages of hell in Ireland. Ez daude 18 infernu etapa Irlanda jakin dezazun bakarra da, eta biste txarra denok joango zaretelara, denok joango gara infernura. Hau da, uste dut I think the human mind is extraordinary. giza adimena partekoa dela, naiz eta organo bat izan, baina konputagailu, superkonputagailu bada, baina mugatuta dago ere, bai. Hau da, nik uste dut egia ez ezagun batzutara iritsi daitekeela bizitzaren naturaz, bizitza hemen edo beste edozein lekutan. Beraz uste dut, nik esperientzia bat izateko gaitasuna eta zuekin hitz egitekoa, eta entzutekoa, bueno, eta hiru pertsona hauekin oso ondo pasatzea, eta film honetako talde honekin, nire bizitzan eragina izan du, baina badira gauza askonik ezin ikusi ditudanak eta ezin ditudanak frogatu eta existitzen diranak eta energia trukeak. Eta hau ote den energia residuala gure bizitza fisikoa amaitu ondoren. Beraz, ezin nuen ez sinetxi mamuen presentzia horretan. Eta hitzak benetan unkitu egin nau. Guido Hilariaren kasuan, Fedearen presentzia pertsonen bizitzan. Eta eszena badago non da Omin eta Doyle. Ez da baitetu egiten dute bigarrenez eta berak eramaten du tenplu batera. Eszena hori perse, eta ikustea monjea dantzan ari dena sugarren aurrean, hori ere oso ederra da eta oso simbolikoa. Eta nola baiteko erreberentzia da monjearen mugimendu hori, eta nola dagoen emana sinesmen horretara. Hau da, fede bada inolako treguari gabekoa. Hau da, ez dut uste konturatzen denik, baina aukera bat ematen dio azken batean, eta erortzen hasten denean berbada pertsonaia goratu daiteke filmaren amaieran mundu espiritualak salbatu egiten du. Hau da, esperientzia fisikoek baina gehiago filman. Amaitutzat eman behar dugu prentsa aurrekoa, Ballad of Small Peyer, eskerrik asko denoi.